eta lots, bai esan. Kaixo lagunok! Ue! Ongi etorri, hau da... Potxe eta lots, bai esan. Bueno, oso programa polita, haizu ondo entzun duzue, bai, bideo podcast bat eman digute eta ebentxalo bat. Ue! Bueno, Bai, eta gainera oso berezia izango da. Zergatik, Potx? Bueno, pues, hainbat lanbide ezagutuko ditugulako honen bidez. Claro, eta lanbide horretan aritzen diren langileekin hitz egingo dugulako. Bai, hori bakarrik ez, izaskun gero etorriko da eta egingo dizkigu, Euskal Herriko aurrek dauzkaten galderak. Claro, eta Xabi Soundek danok kantuan jarriko gaituelako. Hori da, eta hitz egitea asko gustatzen zaigulako. Tontakeriak egitean maite dugulako. Koalak animalia maitagarriak direlako. Atzo Saturno teleskopiotik ikusi nuelako. Asto baten arrantza 3 kilometrotara entzuten delako. Baina batez ere, oso ondo pasatuko dugulako. Bai, hori da. Bueno, orain ja serio, Lotx. Bai. Bueno, esan dugun bezala, bideo podcast honetan, lanbide desberdinen inguruan hitz egingo dugu. Eta horretarako, Euskal Herriko hainbat langile ekarriko ditugu gure etxera. Horregatik dago ainapain, ezta? Hori da ze polita, hemen gauza pila bat, koroia, betaurrekoak. Bueno, gustuko dugulako mikrofonoak, begira, bai, ezta? Erabiltzen, bai, eta gainera, lanbiden inguruko bitxikeriak, anedotak eta pasadizoak, ezagutuko ditugu. Oso ondo. Bueno, guazen, ez da? Bai, guazen! Guazen, Orain, bega, gaurkoa aurkeztuko dugu. Bega, gainera gaurkoa oso polita da. Begira, nik botako dut aurkezpena. Itxaron, Bota! Bueno, gaurkoan, ezinezkoa posible bihurtzeko lan egiten duten ez hitz egingo dugu. Bai. Eguneroko objektuekin harridura sortzeko gai dira. Matematikarekin, burmuinen funtzionamenduarekin, eta lan egiten dute, baina ez dira zientzialariak. Ez dira, baina listua dira, Bai? Bai. Eta gauzak desagertzeko gai dira. Baina ez dira lapurrak, eta gero berriz ekartzen dute. Lotx, ni jarraitzen dut. Joan da etorri. Ni jarraitzen dut, ea honekin asmatzen dugun. Gauzak bakarrik gerta daitezen lortzen dute, eta ez dira politikariak, leku guztietan baleude bizitza ederragoa eta magikoagoa litzateke. Begia da. Bai lagunok, asmatu dugu gaurkoan izpide magoak! Txu, lari lore lolo, trin! Ai, begira, trin! Hau da gure telefonoa egunero hartuko duguna. Ai, Potxe eta Lotx, bai esan! Aha, bai. Nor da? Lotx, Imanol. Bai, irekiko dugu. Noski. Bai, claro. Aurrera! Imanol! Ongi etorri, Eskerrik asko. Bai. Ondo, oso ondo. Bai, pozik zaude gurean zaudelako. Oso pozik. Oso pozik ez, Oso pozik! Joe, hori. Bueno, Imanol, ukagu hemen aurkezpen txiki bat, zure inguruan, ia asmatu dugun. Ega. Bueno, Imanol Ituino magoa, 89ko ustakoa, bilbotarra, ikustentzunezko ikasketak egin zituen matematikak baino nahiago zuelako. Eta gaur egun magia egiten aritzen da aurkitzen duen ezkina guztietan. Ezkontza jaurnartze eta nola ez, gure zirkuan! Txalo handi bat! Haupa Imanol! Bueno, Imanol, asmatu dugu. Bai, asmatu duzu. Bueno, igual eskontzak jaurrentzak ja ez dira hainbeste egiten. Ja, egia da. Baina, bueno, berdin da. Ez pentsa, Ez pentsa? Bueno, taietetan, egin behar magia egite edo non. Edo zentoritan. Bai. Magia edo non dagoelako. Oso, bai. Poetiko geratu izen. Oso poetiko. Horregatik bota dut. Bueno. Hasiko naiz? Bai, hasizu. Imanol, galdera bat. Bai. Hola. Originala. Guk egiten dugun dena da originala. Mago edo ilusionista jaio egiten da edo egiten da? Jo, baino ez diate egin galdera hori, behira. Zako, galdera originala. Pues ez dakit dena bezala. Azkenean ez da behar
Osa, galdera horrekin zer galdetzen da, doai berezirik behar den, igual gaur baduzkagu hemen kamaran bestaldean gaztetxo batzuk, igual magia gustatzen zaiela da, jo, baina nien naiz mago izango oso abi izan behar dalako, igual pentsatu dezaketenak. Hori da. Eta ez da egia. Hau da, edo pianisti izatea bezala, edo musikari izatea bezala, edo payaso izatea bezala, doai bereziairik behar da, bueno, nik uste behar dela da, gustatzea. Osa, azkenan, gustatzen zaizun zeo zertan lan egiteko, pues orduak bota barrituzu ikasteko, nola egin, baina dozer, izateko, izan magoa, izan pianista, izan musikaria, izan fabriko batean, edozer, edozer barditu orduak, orduan, gustatzen zaizun zeo zertan, orduak botatzen baldin badituzu, pues ya está, ez da behar zer berezirik, ez da behar... Praktikatu eta praktikatu, praktikatu baino gustatu behar zaizula, azkenean, ez dakit. Hori titular bat da, praktikatu baino gehiago gustatu egin behar zaizu. Claro, ez que azkenean lan egin, badirudi lan egitea dela, gustatzen ez zaizun zeu zertan denbora pasatzea, eta hori ez da lan egitea, hori da sufritzea. Hori sekulakoa izan da, Hori hortik iraultza dator, Hori egia da. Eta, Imanol, zu zergatik hasi zinen magiaren munduan, zerrek erakarri zintuen? Edo zeinek, claro, igual referenten bat. Ez dakit, egia esan, nik baneukan, zuek zeneukaten bezala ni ziur nago kutxa bat, olako magia borraz kutxa bat. Eta etxean badauzkazue olakoa, baina ez duzu irakurtzen, badakit. Baina badauzka golak genituen eta badituzte gaur egun ere horrelako kutxa, gaur egun DVD, enlaceekin. Garaian liburuzka bat zan, gero ja DVD-a zegoen, VHS-ak ez dakizue zer den ere. Ematen du gaixotasun, VHS, Olako kutxa beltz bat zeuziren hor bideoak zeuden hor barran, horrelako kutxa... Eta atzera mamatzen, gauza ikaragarria. Eta ni banituen olako magia, zitak, eta horrik hasi nuen. Eta olentzerok ekarri zidan olako kutxa. Eta hori izan zen nire lehenengo magiarekin lehenengo lotura. Gero magoak zeintzuk erreferente, Txan magoa nola ez. Txan magoa. Hemen Euskal Herrian, gero Espainian Tamarizan garai batean telebistan azaltzen zen tipo bat, gaur eguneko gaztetxoek ezakizu zeintzuk diren hauek biak, igual Txan magoa ere ez dut ezagutzen da, hori aldarrikatu behar dugu hemendik. Hori ba. Eta horrek izan ziren nire lehenengo referentziak edo lehenengo loturak magiarekin. Ose polita, Ze polita. Benetan. Eta gauza bat, zuk imaginatu, hor dagoela, begiratu ondo, seguramente hor egongo da, Ikusten dut. Ikusten dut, hor. Etorkizuneko Euskal Herriko mago... Copperfielda. Hori da, Copperfield ere ez dakizu zeiten, baina Copperfield oso mago garrantzitsua. Hori da, zer esango zenioke, zer gomendio emango zenioke aur horri bere bidea egiten azteko? Zekar, igual, despistatuta dabil. Ez daki zer egin da, claro. Galdera potoloa da hori. Potoloa, bai. Nik esango nioke, hori praktikatza lehen esan duguna, eta gauza, porque askotan niri gertatu izan zitzaidan, ez da, azten nintzenean, ni hasi nintzenean baraja batekin egiten nuen kartekin. Hori delako oso obietu normala, edo zein etxetan dago baraja bat, estandar bat, merkea da, baraja bat da. Hau da, imaginatu, azteko egin nahi duzula kutxa batean loi bat sartu eta espatak sartu. Garezti. Ez dago presupuesto. Kutxa batek asko okupatzen du, loi batek kakasko egiten du, eta gero etxean gerritu da, ez da. Claro, jaten eman martzaio, zain du bara, gainan animaliekin ere, ez den atokian ere, ez da egiten zaitasun larrei. Ez da, orduan, azteko batzutan, dinosu igual nahiko nuke lehoi batekin hasi kartekin baina kartekin egin daitekela dana. Ta gauza txikiekin da, gertuko obietuekin da, lehen esan duzu gainera, obietu normalak aurkezpenean esan duzu, ez da, obietu normalak erabiliz, edo zer egin daitekela. Ta oso mago ona izateko ez dela behar lehoi bat erabiltzea. Karta batzuekin ere, gauza ikaragarriak egin daitezkela, karta batzuekin, edo txampon batzuekin, o pospolo batzuekin, o soka batekin, edo botila batekin, edo inguruko obietuekin gauza asko egin daitezkela.
eta horrek bihurtzen zaituela mago edo maga berezi bat. Hori ere badagoela, magen kontua ere hori igual gero hitz egingo dugu. bai. Mago neskak ez da nik ezagutzen du potxeren magoa da, Potx magoa. Ez, lagunak, bueno, ez izango gara. Hau izango da oso polita. Bai, bueno, adiziotasunaren mago neskak, baina esan behar dugu, paiazo neskak ere, ez zira asko, lotx hemen daukagu, lotx, pirritx, baina askoz gehiago ez dago, Eta magotan berdina ezagutzen dut bat errenterian, Maria. Zuk ezagutuko duzu. Maria, hori da, eta beste batzuk ere, beste zea batzuk ere bai, baina asko ere ez da. Eta badaude, eta historikoki ere badaude, baina, hori da betikoa, historia matxista bat bizi izan dugula, eta historia nor kontatzen du, baina egon dira eta badaude, eta egongo dira, eta espero egotea, eta hori da betiko eztabaida, erreferente falta edo ez, ez dakit, nik ez daukat erantzuna, ez dakit segaitik ez dauden edo segaitik ez den horren normala gaur egun ere, magoen topaketa batera joan, eta gehienak mutilak dira, baina egia da geroz eta neska gehiago daudela, eta hori eskertzekoa da, eta hori bultzatu egin behar da. Imanol, mezu bat Euskal Herriari, a ber, esango diogu, hori da. Esango diogu. Esango diogu Euskal Herriari. Animatzeko magia egitera, ez da? Neska mutil, eta guztiok. Eta ez dela behar doai berezik. Hori importante da. Nik uste horrek magiarekin badaukala olako subiantzeko bat eraiki bar dela. Bastutan pentsatzen da, baina nien nahi zabila, nire kartak erortzen zaizkit, edo ni memoria txarra dauka, nola gogoratuko ditut pausak ez dakize. Ez da behar. Ez da behar. Gonbidatuta guztiok, magia egitera. Hori da. Bai, ez da. Eta orain esaten duzula, Imanol, truko bat ondo ateratzeko, hori da. Gustatu zei postera. Truko bat ondo ateratzeko zenbat aldiz egin behar da. Zenbat aldiz egin behar den. Bueno, badaude gauza batzuk oso behar bada, esa bilezia handia behar dutenak, baina bai teknika bat dutenak, da entxaiatu behar direnak, eta gero besta gauza batzuk, igual eskuekin ez dela ezer egiten, baina bestera bateko entxaio bat behar duena. Igual hitz egokia momentu egokian esatea, edo psikologiako gauza bat, edo lehen matematika ere aipatu duzu, matematikako truko bat tartean dagoela beste zeu zer egiten dudala, oda, askotan beti lotu egiten da abileziarekin. Da, mago batek ez du zertan abilezia hori beti erabili behar. Ona da, eukitea eta erabili leike, baina beste truko batzure baude. Horre esan duzu hitz egitearena, eta hori ere zalantza bada. Zela ikasten da, hainbeste hitz egiten, trukuak egiten dituzun bitartean. Claro, Galdera oso hori. Pizkatxo bat trampatia zaret, Pizkatxo bat? Nola pizkatxo bat? Oso trampatiak. Bai, eta egia da magian importanteagoa da. Atentzia desbideratzea, trampak super egokita, super teknikoki egitea baino. Imaginatu nik gauza bat hemen super zaila egiten dudala, ez dakiz baina zu begira zaudela. Bai, ikusten da, trampa. Ara, ni hemen egiten baldin badu, zure begira, eta ez dakiz, eta nik igual ja hemen trampa egin dut, baina zu bitartan niri begietara begiratzen ari zara, orduan hor ja ez duzu trampa. Orduan hor lotx, jak! Hor aprobetxatzen dute, magoek, hori egiteko. Bai, baina hori oso polita da, ez da? Bai. Zeda, gizakiaren buruaren... Bueno, ez dugu esango akatsak, baina bai, akatsak. Bueno, akatsak edo funtzionamendua nola hackeatu. Hori. Da. Burmuinaren hackerrak. Beste titular bat. Burmuinaren hackerrak. Burmuinaren hackerrak, apuntatu. Lotx. Hau ez da bilozondo, aldatu behar dugu urrego programarako. A ber, Imanol, jolas bat egingo dugu. Jolas bat, magiarekin igual, ez daukatzen ikusten, baina ondo pasatzeko da. Magia bezala. Hor dauka, ez da? Hor dauka. Hori da, magia egingo dugu. Bueno. Imanol, lehenengo abestia. Berriro itzuliko balitz, iragan denbora rotza, berdin kontsuminezake, tortillatxo bat etxean, oso goxoa dago. Oso goxoa. Vainilla gozo artean, itxaso zabal batean. Etxean ere, zaiatu. Nik tortilla bat oin gustora jango dugu. Baina nik esango nuke hirugarren aukera dela. Itxaso zabal batean. A ber, ABC. C esan du. Vainilla gozo artean, Imanol, Bueno, baina, aukeratuko dugu A. Tortillatxo bat etxean. Hori oso polita delako. Gustatzen zaigu berritzea.
Bai. Venga, Imanol, bigarren abestia. Bai. Ta elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan, zabalduko ditugu besoak. Eta ondo. A. Musukatuz gure lagunak. B. Ongi etorri gure lagunak. Edo C. Besarkatuz gure arimak. Venga, nik esango nuke C dela, hirugarren. Besarkatuz gure arimak. Vale. Oso ondo, Imanol. Oso ondo. Ai, Imanol. Bai. Zuzu entzun. Ai. Trin. Bai, esan bat duen, bai. Bai. Nola mugitzen den, Egaldi, Bai. zera, moda abion jarri bat dut, Ja, egia da. Baina hau da etxekoa. Hau da timbrea. Bai, Potxeta lotx, bai esan. Bai. Lotx. Oixi. Izazkum. Bai, ireki, bai noski. Venga. Tri. Aurrera! Kaixo Imanol zelan, ze posa, hemen gaudela ETV podcasten. Ezta, oso posinago. Bai, Gonbidatu Zazko. nazuelak. Bai, oso posinago. Gonbidatu zaitugulako. Claro. Hombre, zela egingo genuen bat zure gabe? Bai, nire zelako Gabe. potxeta lotxoko izarra, Imanol. Non bizarra? Potxeta lotxoko izarra nahi naiz. potxeta. Bai, hauek esaten dute bera direla, baina, ber, jendeak maiten hau ni. Bai, Punto, pelota. Aizue begira, ni nator atal berri batekin. Bueno, Atal atal berri berri bat, ez podcast berria, ba, izaskunen atala ere berria. Claro, bien. Orduan, bakizue zer egingo dudan? Zer egingo dudan? Begira, nik ekarriko dizkizuet astero, Euskal Herriko aur guztien galderak. Gaiari lotutakoak. Gaiari lotutako galderak. lotutakoak. Eta gaur, Imanol daukagunez hemen, ba magiari lotutako galdera bat egin dizu. Zuak! Eta gure arrozezko laguna Zua. Eta nahi baduzu, ba, entzungo dugu bere galdera. Ba, oso Entzungo ondo. dugu, eta gero Imanol zuk erantzun. Bai, Venga, dugu, Zua, aurrera. Zua. Ni zuanaz eta usani galdera. Magia benetan existitzen da? Ala, trampak egiten duzu, Aizua! Atxatxai. Imanol! Trampa egiten duzu la magia benetakoa da. Jo, ez da galdera erreza erantzuteko, Claro. Bai. Sekretutxo guztiak hemen orain. Sekretutxo guztiak. Claro, es que, a ver, hemen badago, magia existitzen, zuek zer esango zenukete, magia existitzen dela? Claro, Claro, nik es baietz que- esango Nik bai, begira. Nik ere, bai, Begira. nik guztia sinisten dut. Mago batek, ilusionista batek egiten duena, ilusionista eta magoa gauza berdina da, ezta? Ba, eszenatoki batean, ba magia egiten dugunok. Claro, guk egiten dugu magia, egia da. Bai, Ba, egia magia da, egiten dugu, egia da. baina egiten dugun magia egiteko trampak erabiltzen ditugu. Bai, trampak baina zerraitik, esango A dizuet. ber. Publikoak ikusten duena, hau da, antzoki batean gaudenean, o plaza batean, edo gauden tokian gaudela, magia ikusten gaudela, publikoak ikusten duena magia da. Hau da, txapel barruan etzegoen ezer, horrela egin da, toma, untxi bat azaltzen da. Hori magia, untxi bat, o koko bat edo dena dalako. Hori magia. Claro, magoak hor sartu dut untxi bat, zuek hori ikusi gabe, trampa egin du. Metodo sekretu bat, modu sekretu bat erabili du hori hor sartzeko. Orduan, publikoak ikusten duena magia da, publikoak magia ikusten du. Claro, magia berez ezin da untxi bat agertarazi txano baten barruan. Eta guk hori badakigu, baina hori dakigun ez, eta magok hori ulertzen dutenez, modu sekretuak erabiltzen dituzte zuok magia ikusi dezazuen. Horra magia existitzen da, bueno, publikoak magia ikusten du. Bai, egia da. Modu batean edo beste batean, bai. Claro, orduan, Claro. bueno, hori da magiaren hori da niri Ze ona. gustatzen zaidana. Hor bi munduen artean hankak ditugula magoak. Alde batean, errealitatea triste eta zikinaren alde hortan, eta beste batetik, ba, ilusioan eta magian eta Ze edertasunean. Ba, oso ondo erantzun da galdera. Bai, egia da. Aupa Imanol, aupa Imanol. Nik nire burua Oso dira, ondo, noski. bai da, Bai, claro. venga. Bueno, basua, hori zan da. Desagertadarazi duzu noiz baite untxia. Ez animaliekin ez dut inoiz magiarek egin. Hobeto. Hori da, ez, animaliekin, ez. Hori da. Ya está, Bestela oso baleak ondo. baitzazuan. Ondo pasatzeko. Hori da, oso pasatzeko. Bueno, ba, oso ondo. Bikote, ba, urrengo azen berriz etorriko naiz. Bai, Bai. astero zatoz izazko. Astero nator. Agien txandela aldatuko dut, baina astero etorko naiz. Vale, Oso. Pelukenetik ere pasan naiz gaur, eh? Bai, ikusten da, Bai, Claro, hemen ETV nik nahi nuen, ba, agertu, pompoxa. Poposa. Hori igartzen da, Bai. ez duzula zuk egin. Ez, hau pelukerak egin dit. Hori da, Consuelo. Kontxo, Ai, timbrea, timbrea. Ai, Egia da. Biri. Hartu dezaket orainek. Noski, hartu. Potxeta lotx bai esan, No zein da? Xabizan. Sarizan, bale, Xabizan ere etortzea nahi du. Bale, izazko. Ni banoa orduan. Bai, agor. Bueno, vale, Bueno, Imanol, eskerrik asko placer bat. Gu, aurrengo azten egongo gara. Bai, Vale? izazko, bai. Eskerrik asko zuari ere. Ta zua, eskerrik Zua, asko. eskerrik asko. Aupa, zua. Oso ondo gero arte. Agur. Agur.
aurrera! Kaixo, Imanol, zemuz? Eskerrik asko tratatagatik. Eskerrik asko zuei ere tratatagatik. Entzun, gaztetxo bat, ni astero etorreko naiz azken sekzio hau egitera, bai? Eta gure kantu bat abestuko dugu, nik musika ekarriko dut. Podcastera, bale? Beraz, guk magiarentzat kantu bat daukagu egina. Mundu magikoa kanta. Beraz, gaurkoan uste dut egokia dela hori kantatzea, bai? Beraz, gaur hori abestuko dugu, eta potxe eskatuko dizut gitarra hartzea. Gitarra hartzea? Ai, txon, ezagit ekarri dudan. Momentu bat, Ekarri duzu gitarra. Momentu bat. Ea ba, bai, hemen dago! Etzegoen prest. Etzegoen prest. Txupatuta zegoen kasualitatez. Eta igual afinatuta dago, ea? Bai, afinatuta dago. Kasualitatea. Bueno, instrumentu bat emango dizut. Ui, vale. Ez dakit... Arrisko dauka. Bueno, hola, sai. Lehenengo, entxeatu ingo dugu, bai, beraiek ere etxean, ikasteko, letra. Estribilloa entxeatuko dugu, bai? Estribilloa. Alaitasunez. Txoine, momentu batez, abizan. Alaitasunez koka gaitezen iluzio. Ez que tonoa ondo hartu behar da lagunok. Tonua hartzea oso garrantzitsua dela. Bai etzi, Manol. Bai. Alaitasunez koka gaitezen ilusioen atean. Barre algarako paritzeko mundu magiko batean. Baina aurrera goxiko gara, bai? Magiak ez du bere parean. Hortik hasita gero gu estruian zartuko gara. Jaso duzu ezuek ere bai, klaro, ezke gure txekoek ere ikasi behar dute. Oskaidura joan dira, arrautz bat hartu dute. Hori da, osondo. Venga. Gainera gaur egun ekologikoak dira, arrautzako orduan, bueno, horrek ere balio dute. Bueno, ya da entxeiatuta, beraz, zuek hasi eta gero gu estruioan batu ingo gara, bai? Oso ondo, Xabi Sound. Xabi Sound saiatuko gara. Saiatuko gara, bai. Venga. Seguro oso ondo irtetzen dela. Urri gaude, lehenengo programa. Venga. Venga. Amen. Venga, guazen guztio batera. Hau da letra, ez da? Bai. Magiak hortik, Magiak ez du bere parean. Ama, ez oztopo eta ez traba. Zaintasunetan laguntzen gaitu. Zintzo bertatik bertara. Une askotan bihurtzen daki. Negar malkoa algara. Ezinezkoa trukuen bidez posible bihurtzen bada. Oso ondo! Ezinezkoa trukuen bidez posible bihurtzen bada. Oso ondo! Alaitasunez koka gaitezen ilusioen atean. Barre algarako paritzeko mundu magiko batean. Oso ondo! Gogoratu zineten, Bai, oso ondo gogoratu gara tuletarekin. Bueno, Imanol, placer bat izan da, Bien, eskerrik asko. Gustura guzara. Bai, oso gustura. Bai. Oi, markatxofa eta Bai. guzti. Bai. Xari Sound. Zer? Bai. Xabi Sound. Zure gustora. Oso. Bai, ez da? Zure gustora. Bai, karo ondoan mago batekin. Claro. Ez da? Ze ondo, Bai. Laguno zuei gustatu zaizue. Bai, oso ondo. Bai, gue hori da, ala nahi badute, gu etorriko gara. Placer bat izan da, hau gogoratu, da, Potxe eta Lotx bai esan bideopodcasta topatu, saretan jarraitu, abildua, Potx eta Lotx. Hori da, Urregorate, Imanol Milesker, Agur. Potxe eta Lotx bai esan.